Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Tutera, Erriberako hiriburua da. Egun, 35.600 biztanle ditu, eta historian zehar hainbat kultura juntatu dira hiri hontan. Erdi Aroan adibidez, bai kristauak, judotarrak, musulmandarrak. Pirinioetako artzaiak ere honat etortzen dira, beren ardiekin bardeetara negua pasatzera. Paloteadoa, edo dantze delakoa, Erriberan dantzatzen den dantza mota bat da. Antzerkiarekin eta baita berze ikuskizun batzuekin lotzen direnak. Hamazazpigarren mendean, ohikoak ziren paloteadoak bai Nafarroan, baita Aragoien ere. 20. mendean, desagertzeko arriskuan egon arren, pixkanaka berreskuratu dira. Bueno, paloteadoren jatorriari buruz, teoria desberdinak egon dira eta badaude, baina jakina dena da, Ebro bailararen zehar, ikuskizun mistoak, dantza eta antzerkikoak ospatu direla nola urte pila. Bueno, sortze garaiarekin gauza bera gertatzen da. Suposatzen da, 16., 17. eta 18. mendean egongo zirela horrelako ikuskizunak, baina
19. mende arte ez dira agertzen idazkietan. Orduan, probatuta dago momentu horretatik, baina suposatzen da eta ikertzaile gehienek pentsatzen dute askoz lehenagotik datozela. Kaso gehienetan, paloteadoak herriko jaietan ospatzen dira, eta kasu gehienetan ere, ez beti, baina kasu gehienetan ere, patroiari eskainita egoten dira. Korteseko paloteadoa beti martxan egon dena izan da, irautu zuen gerra ostean esaten dute batzuk 3-4 urte desagertu zela, baina ezagutzen dugu iraunkorra bezala, beti hor egon dena. Eta, ja, 80aren hamarkadan edo sortu zen hemen bultzakada bat dantza taldeen partetik paloteadoak berreskuratzeko. Eta Kortez ondoren sortu ziren Fustinianakoa eta Ribaforadakoa, eta horrela martxa hartu zen eta gero sortu zen Tuterako San Juangoa, eta ja, esan dezakegu Ebroren ertzeetan daukagula Kortez, Buñuel, Ribaforada, Fustiniana eta Cabanillas, eta Tuterako bi, San Juangoa eta azkenean Aldezarrekoa, hemengoa. Eta gero, Keile zen baiaran baitugu Murtzante, Ablitas eta Monteagudokoak. Horiek dira Nafarroko herriberan dauzkagun dantzeak edo paloteadoa, momentu honetan. Dantzak eta musikak eta aldaketak izaten dira denborarekin, baina nik aipatuko nukena kasu honetan, evoluzio kaso bat bezala izan da Kortezen gertatu zena 20. mendearen erdian gutxi gora bera. Eta da, emakumeen zorrera paloteadoan. Zer gertatu zen? Momentu batean gizon gutxi zeudela, eta emakumeak behar zituzten eta deitu zuten eta hasi ziren dantzatzen. Gero berriz gizona zeuden eta, ez da behar, eta emakumeek esan zuten tururu. Gu gure lekua daukago hemen, egin dugu gure lekua eta guretzat da ere. Ez da guretzat bakarri, baina guretzat da ere. Eta hortik aurrera, beste paloteadoen berreskuratzerakoan, batzuia sortu ziren neska sartutekin, eta beste batzu denborarekin ere sartu dute. Eta gaur egun, gehienak ez badira guztiak emakumeen presentzia daukate, eta badago kasu bat, hemengoa bakarrik neskak dantza egiten dutela. Hori emakumeari buruzko. Nik gero esango nuke ere importantea izan dela egon diren aldaketak erlijioso esparruari buruz. Azken paloteadoa, Aldezarrekoa, da lehenengoa erlijiosoa ez dena. Da laikoa da, ez dago eskainita patroi bati edo santu bati, eta begiratzen ditu testoen historia beste ikuspuntutik. Herriberako paloteadoak urtean behin ospatzen dira zenbait herrietan, herriberako zenbait herrietan, eta garai honetan 10 leku desberdinetan egiten da. Cabanillas, Fustiniana, Ribaforada, Buñuel, Kortez, Ablitas, Monteagudo, Murtzante eta Tuterako bi auzoetan, Aldezarra eta Lourdes auzoetan, urtero eta herri bakoitzean desberdina egiten da antzerki aldea, eta inor ez daki zer esango den eta zer agertu den antzerki horretan. Hori sekretu moduan eramaten da urtean zehar. Duela 7 urte, hasi ginen Nafarroako dantzarin biltzarretik, paloteadoen topaketa antolatzen urtean behin, eta esan behar da arrakasta handiarekin. Esan behar da, historiako unean gaudela, 19. mendean
herri askotan egiten zen, baina orain, garai horretan, baino gehiago egiten da. Orduan, une hau da oso baikorra, paloteadoentzat. Esan behar da, gizarte kritika bat dela, eta hor agertzen diren kritika dira udalari eta beste erakundeei bidalita. Orduan, inor ez daki hor agertuko den kritiketan, edo orduan horrezegatik herri osoa agertzen da plazan egun horretan. Eta normalean jaietako emanaldi ugariena da. Gerorari begira, esan behar da, herri batzutan oso finkatuta, errotuta dagoela, baina beste herrietan ez hainbeste. Orduan, etorkizunean lehenengo lana da herri horietan finkatzea. Eta, bueno, agian aldaketak izango edo agertuko dira. Azken urteetan erlijio aldea galtzen ari da, eta, bueno, ikusiko dugu. Santu bati egin ordez, nori egingo dion paloteadoak. Federaziotik saiatzen gara paloteadoen artean sare bat egitea, hori egina dago, eta hori ongi datorki paloteadon artean elkar laguntzeko. Herriberako paloteadoak beste dantzekin batera dantzatzen dira, baita tartean ere antzerkia sartzen dute. Paloteado baten hasiera normalean da prozezioa, baina prozezioa justo hasi baino lehen egiten dena da, santua atera bezain pronto, egiten zaio harrerako kortesia, dantza ritual bat, santuari eskainita eta dantzatzen da bere aurrean, eta horrekin sortzen da prozezioa, eta kasu batzutan prozezioa egiten da eta gero jarraia paloteadoa, eta beste batzutan ez, kortesen adibidez, goizean egiten dute prozezioa eta paloteadoa arratsaldeko 6 erdita, baina izan da daiteke jarraia edo ez. Gero ja tabladon, badakigu badagoela antzerki mota bat, 4 pertsonaiekin edo gehiago, paloteado berrietan gehiago daude eta desberdinak, baina kortesen kasua esate baterako badaukagu mayoral, boteren representantea, gero rabadan, hartzain bat dela, herriko hori, ordezkari bat, eta gero ja deaburua eta ingerua. Honek zer ikusi dauka beste Euskal Herriko dantzekin eta munduko dantzekin. Dantzak eta antzerkia, Siberuko maskaradak eta pastoralak eta badaukat ere hori, ongia eta gaizkiaren arteko burruka, normalki irabazten du ongia, kasu honetan ere, eta, teatroaren edo antzerkiaren argudioa hortan dago. Gero kontatzen dira ere beste pertsonaiek, erlijiosoak ez direnak eta herrian gertatutako, urtean zehar gertatutako izaerak, pertsona baten txaskarrillo bat egin duela ez dakize jijiji jajaja, edo politikoek egin dutena urtearen zehar gaizki kritikatzen da eta eskatzen zaie hobeto portatzea, eta pixka bat antzerkiaren historia horrela da, gutxi gora bera. Gero badaude dantzak, makil dantzak dira gehienak, baina zinta dantzak daude ere, eta kasu batzutan egiten da antzerkia eta gero dantzak, eta beste zenbait paloteadotan egiten da
interkalaturik, osea, bertso batzu, dantza bat, beste bertso batzu, dantza bat. Gutxi gora bera hori da paloteado baten estruktura. Erriberako paloteadotan, edo makildantzetan, garai honetan bintzat beti ezagutu dugu gaita eta tanborrarekin ikusi dugu beti. Eta dirudienez horrela egon da aspalditik, baina idazki batzuk ikusten, ikus daiteke lehenagotik eta beharren arabera egiten zutela zutenarekin. Garai batean ez zegoen gaiterorik aldean eta egiten zuten klarinetekin. Gero musika banda sortu zirenean, bandekin batzutan egiten zuten, eta irakurri dugunez, 18. mendean eta Erriberako herri batzuetan, 18. bukaeran eta 19. hasieran, egiten zuten sokako tresnekin, bibolinak, gitarrak eta horrelakoak. Eta ez dago referentzia gehiagorik beste tresnei buruz eta ez. Herri bakoitzak badauka bere arropa mota, paloteadotan, baina gehiene badaukate gauza batzuk berdinak. Kalzon prakatxo bat belaunaraino edo, gero galtzerdiak, txuria normalki, kriskitinekin, batzuk hemen jarrita hanketan, osea, pantorrilletan eta gero beste batzuk jartzen dute prakaren zehar goitik bera. Gero daukate ere gonatxo bat, eta gero alkandora, txaleko bat, eta buruan zapi bat gorapilo batekin. Hori guztietan dago, baina aldatzen direna dira neurriak, gonatxoen neurriak eta kolorea batez ere. Ikus daitezke txuriak, txuri gorriarekin, morauta, badago arroza, kolore desberdinekoak, eta hanketan beti alpargatak. Gero ere badaukagu makillak, hori burruka egiteko makillak eta dantza egiteko makillak, normalean izaten dira espelekoak, baina korteseko kasuan adornaturik daude, zintekin, zinta kolore dunekin, baina beste leku gehienetan badaude hartuta, azalak enduta eta hori, horrela. Egun, kortesko paloteadoa ezagunena izan arren, paloteadoa Erribera osoan dantzatzen da, eta garai batean baita Aragoien eta Ebroko aran osoan. Paloteadoen harremanak ikusteko zenbait aldetara begiratu behar dugu. Alde batera lehenengo pastorelera. Espainian egiten ziren zenbait pastorelak eta hori jatorri bat izan daiteke. Artzainen bizitza kontatzen dute eukaristiarekin harremanak, eta hortik ikusi dezakegu jatorri bat. Beste aldetik ikusi dezakegu baita ere iparraldeko pastoralak oso ezagunak dira eta antzerkiagatik hor ikusten da harreman bat baita ere. Gero beste aukera da transhumantzia. Transhumantzian jeitzen ziren Zaraitzu eta Erronkariko ibarretik artzainak, eta urtean zehar pasatzen ziren garai asko Erriberan, eta hortik ikusten da harreman bat. Egia esan behar da azken urteetan teoria hori
galtzen ari dela. Bardetako herrietan ez daude paloteadorik, Arguedas eta ez dago, orduan teoria hori azken urteetan puntu galtzen ari dela, eta argiena da, edo kokatu behar dugu Ebroko ibaian, edo Ebroko ibaiaren haranean. Ez bakarri Nafarroan, Aragoian, badaude zenbait dantze eta paloteadoak, eta hori da une honetan harreman handiena. Hogeigarren mendean, paloteadoa galtzeko arriskuan egon zen, baina dantzari eta baita musikari batzuei esker pixkanaka berreskuratu dira. Berreskuratu dira Herriberan garai honetan, duela urte batzuk, hamarkada batzuk, ez dakit zenbat, baina 6, 7, 8 paloteado, eta prozedura desberdinak izan dira. Korteskoa beti izan du hor, referentzia bezala, gero bigarrena izan zen, bigarrena ez, berreskuratutako lehenengoa Fustiñana. Fustiñana mantentzen zituen dantzak eta partiturak, hori leku gutxitan gertatu da. Eta arropako referentziak ere bai, nolakoak ziren, eta orduan nahiko horrezta izan zituzten. Gero Ribaforadan gertatu zen antzeko zerbait, musika batzu zeukaten, Zardoiaren batek abestutakoa, Tio Zardoia delakoa, eta abestu zituen, baina dantzaia izan ziren asmatuta. Eta gero, kasu gehienetan, Burtsanten agertu ziren eta Hortzadarren ikerketa bati buruz lortu zuten zerbait berreskuratu ere, baina gero, bete zuten herriko paloteadoa asmatutako dantzekin. Eta, leku askotan, gurea bezala, Alde Zaharrekoa bezala, zer gertatzen da, egin nahi dugula paloteadoa, baina ez dugu inor engainatu behar, ez dugu berreskuratuko, egingo dugu paloteado berri bat. Gauza guztiak noizbait asmatzen dira, eta noizbait sartzen dira. Zergatik ezin dugu hori egin, egia ezaten badugu, guk ez dugu ezer berreskuratu, montatu baizik. Hartu ditugu paloteadoen ezaugarriak, ezagutzen ditugu dantzak, ezagutzen ditugu musikak, eta egin dugu horrelako zerbait, baina berria, eta innovazioekin ere bai, dantzan naiz musikan. Alde Zaharreko paloteadoaren ideia izan zen 3 pertsonakoa, Jose Luis Balmaseda, orain zuzendaria dena paloteadoan, eta Fernando León nire gaitakidea eta ni. Duela asko ari ginela esaten, ongi legoke Alde Zaharrean paloteado bat egitea, desberdina ez dakiz zer, eta kostatu zitzaigun urte batzuk martxan jartzea, baina azkenean erabaki genuen momentua zela, ekipoa taldea lortu genuen eta aurrera eraman genuen, eta 3. urtea izateko kriston arrakasta harrapatu du. Paloteadoa gizonezkoen dantzak ziren, baina egun, tuteran adibidez, neskak ere parte hartzen dute. Paloteauen sorreratik berez, paloteauan parte hartzen zuten bai dantzari eta pertsonai, kenduta ordungo eta orain dagoen aingerua berez emakumea dela. Beste dantzari eta pertsonai guztiak gizonezkoak ziren, eta duela urte batzuk, hasi ziren emakumea hasi zen paloteau horietan, Herriberako paloteau horietan sartzen, poliki-poliki, bai dantza taldean eta baita ere pertsonaietan. Dantzarietan badaude talde batzuk, dantza taldea bitan zatitzen dena, dantzatzerako orduan, eta alde batetik mutilik dantzatzen dute,
eta beste alde batetik emakumeek, naiz eta gauza bera dantzatu eta batera, momentu berdinean, eta badaude beste talde batzuk, nahasketa bat egin dutenak, eta bai neskek eta mutilek berdina dantzatzen dute, eta batzuk janzkera berdinera ematen dute, bai neskek eta mutilek, eta beste batzuek neskek janzkera bat daukate eta mutilek beste bat. Pertsonaietan ere, eraldaketa bat ematen joan da, eta betidanik maiorala eta arrada badana gizonezkoak izan baziren ere, oraingo palote hau berrietan ere, edo, naiz eta zarrak izan, oraingo pertsonai berriak ez, emakumeak izaten hasi dira ere. Herriberako palote hau desberdinetan badaude rabadanak diren neskak, maioralak diren neskak ere, eta nik uste dut hor aurrera pauso handia egin zela ez, eta egiten ari dela poliki-poliki, ikusten delako emakumearen presentzia guztiz herriberako palote hau guztietan. Orduan, gure kasuan, palote hau berria denez, edo, eman nahi izan genion ere, indarra emakumearen presentziari eta gure kasuan adibidez dantzari guztiak emakumezkoak dira. 13 dantzari gara eta guztiak emakumeak. Orduan, gure kasuan deialdia egin genuenean eta edozeinentzako deialdia zenean ikusi genuen palote haua dantzatu nahi zuten pertsona guztiak emakumezkoak zirela. Orduan hori ikusita esan genuen igual aprobetxatuko dugu egoera eta orain bai itxiko dugula eta sortuko dugu emakumezkoen dantza taldea eta palote haua izango da neskena, ez? Hor pixkat buelta eman da horri, pentsatu genuen, ez argi eta garbi, nahiz eta hasieran nahasketa bat izango zela, mutiletan nesken nahasketa bat izango zela pentsatu, tradizioz mutilek bakarrik dantzatzen zutenez eta gure palote haua berria zenez eta aldaketa desberdinak egongo zirenez, palote hauan beran strukturan, ez bakarrik generoan. Pentsatu genuen, izango zela palote hauaren beste eraldaketa bat, ez? Bai aldatu genituen, santuak kendu genuen, pertsonai berriak sortu genituen, dantzetan naiz eta struktura tradizionala eta musikan struktura tradizionala mantendu eraldaketa batzuk egongo ziren ere, materialetan ere eraldaketa bat egongo zen, eta gure dantza taldean ere aprobetxatu genuen eraldaketa hori egiteko, eta denak emakumezkoak izateko. Eta gaur egun hori 13 neska gara, eta 13 neskek dantzatzen dituzte oraingo makil dantzak. Palotea du oso osasun onenean daudela, esan behar da. Baina herri batzuetan finkatu behar dira. Orduan, oso balorazio baikorra egin behar da, eta ziurazki laguntzak izango beharko lukete herri guztietan mantentzeko. Eta ez hori bakarrik. Datuetan agertzen dira beste herrietan, une honetan ez dira ospatzen, baina hor daude, bidean. Segurazki, espero dugu, herri batzuetan gehiago, laizte 2 edo 3 paloteado gehiago izango dugula. Tuterako alde zaharreko paloteadoan, tuterako neskak parte hartzen dute. Nortzuk dantzatzen duzue paloteadoa?
taldea sortu zen duela, bai, aurten 3. aldiz egingo dugu, eta berez laugarrena izan beharko litzateke, baina aurten 3. aldiz egingo dugu, eta sortu genuenean saiatu ginen biltzen Alde Zaharreko edo Alde Zaharrarekin zerikusia zeukan jendea, dena emakumezkoa gara, eta oraintxe bertan 13 dantzari gaude. Ez gara dantzari profesionalak, edo badago betidanik dantzaren inguruan ibili den jendea, eta badago orain arte zerikusirik izan ez duena, eta etzekiena kasi salto egiten ere. Orduan, badago varietatea da nahiko handia, eta hori, Eta ikasketa prozesua nolakoa da? Oso zaila izan zen hastea? Esan beharra dago, dantza guztiak guk sortu ditugula, orduan, hasiera izan zen oso luzea. Uste dut oso aberasgarria izan zela, eta orain dantzak gureak direla, eta gureak sentitzen ditugula, guk sortu genituelako, orduan nik uste dut, bai hasiera oso luzea izan zela, baina asko eman digula horrek ere. Pertsona bat daukagu, gure gainetik ez dago, gure lantaldean dago, baina bera da pixkat kontrolatzen duena, eta betidanik dantzaria izan da, eta inguruko palotea guztietan irakasle ibili da. Orduan, berak asko kontrolatzen du betiko palote hauaz, eta guk egin genuena izan zen dantza berriak sortu, berak esandako igual betiko estrukturarekin, baina eraldaketa bat eginez. Orduan, prozesua horrela hasi zen, eta poliki-poliki 6 dantza ditugu, oraintxe bertan, 7. bat atera behar genuen, baina ezin izan genuen. Orduan, momentuz 6 dantza ditugu, pasakaiez bat, eta gero 6 beste 5 dantza, eta zerotik hasita. Eta dantza horietan badaude oinarrizko pausuak edo errezenak direnak? Badago, ez daukagolako pausu oso zailik, ez oso berezirik ez ere. Baina, igual aipatzekoa izango litzateke, musiketan eta bai dantzan, hartzen dira tuterako dantza edo musika tradizional batzuk, orduan saiatu gara musikariak edo musika sorkuntzan ibili den jendea, saiatu da musika benetako edo betiko musika hori hartzen, bueltatxo bat ematen, eta gure dantzetan, sortu gure dantzetarako. Eta pausuekin gertatu bada berdina. Badaukagu dantza bat, badaukana revoltosaren zati bat, dela jaietan dantzatzen den hemengo dantza bat, eta guk sartu diogu tuterako jotaren pausua adibidez. Edo, bolera batzu, zinta dantza, orain arte edo behintzat hemengo dantzetan, ez da beti, pausu ezberdinekin egin da, baina adibidez boleren pausuekin ez da inoiz egin, eta gurean adibidez sortu dugu pausu mota horrekin. Orduan, ez dira kriston pausu zaiak, ez superbereziak, baina saiatu gara gauza ezberdinak sartzen. Orduan, ez dago zailtasun handirik pausoak ikasterakoan? Lana daukagu, batzutan, baina bereziki horregatik. Nik uste dut, azkenean ez gara betiko dantza talde batean ibili, eta denetarik dago, orduan batzutan kostatzen zaigu. Naiz eta oso zailak ez izan, kostatzen zaigu eta ensaiatu behar dugu bastante. Baina, gustora egiten dugu eta bai. Eta makilekin dantzatzen da, ezta? Badaude dantza batzuk makilekin dantzatzen direnak, eta beste batzuk beste material mota batzuekin, eta hemen ere, pixkat eraldaketa bat egin genuen, eta betiko txikiak, holako makilak erabiltzen dira beste herriberako palote hauetan, eta guk erabaki hartu genuen dantzatzeko alde batetik bi dantza ditugu betiko makilekin, eta gero sortu genuen beste bat makil luzeekin dena, orain arte hori ikusi ez dela hemen, beste bat zintekin, baina horko berezitasuna da, orain arteko trentza guztietan makila dagoela erdian, eusten zaio eta makilaren inguruan egiten da trentza. Eta gureak ez dauka makilik, adibidez, eta arkuekin, beste bat daukagu arkuekin.
eta gero pasakaiesa egiten dugu makiluzeekin ere, eta kriskitinak edo erabili beharrean baditugu zentzerro txiki batzuk zintzilikatzen direnak goitik eta entzutena. Eta pixkat hori sortua dago esanei batekin, eta guzti hau sortu zenean saiatu ginena edo sorkuntzako talde horretan geudenok saiatu ginen representatzen pizkatxo bat hemengo inguru guztia, bardeak, transhumantzia, etortzen zenean animaliekin eta entzuten zenean zaratatxo hori, pizkat irudikatu nahi da, gu kalera ateratzen garenean irudikatu nahi da pizkatxo bat hori, koloreetan ere pentsatuta dago horiak, bardea, pizkat mejanako zati guzti hori, nola jotzen den lurrean makilekin, haziak haziei buelta emateko, pizkat dago pentsatuta alde horretatik. Eta noiz dantzatzen dituzue? Berez hau sortua dago Alde Zaharreko patroia San Pedro da, eta berez jaioietan dantzatzen da. Beti dantzatzen dugu ekaineko azkenengo larun batean, eta berez egiten da hor Udaletxe plazan. Eta berez dantzatzen da hor bakarrik, eta gero dantzatu izan dugu, paloteagoak elkartzen dira egun batean, herriberako paloteago guztiak dantzatzeko, eta hor joan izan gara, Igorrin dantzatu genuen, baina berez gure eguna da ekaineko azkenengo larun bata. Eta nola antolatzen duzu egun hori? Pixka gainetik azalduta. Ez, berez badira jaiak, asteburu bateko jaiak, orduan ekintza ezberdinak daude, eta ekintza horien barruan sartzen da, duela 3 urtetik, sartzen da gure paloteagoa dela arratsaldeko 8 kalean. Orduan lehenengo egiten da karrika dantza bat, pixkat abisatuz ez, gatoz, eta badago jendea atzetik datorrena eta beste batzuk plazan egoten dira. Eta plazara heltzen gara eta egiten da antzeslana edo nahazten delako antzerkia dantzarekin. Eta eguna izaten da oso nahiko berezia, izaten da azkenean urte osoan zehar ensaiatzen ari gara horretarako bakarrik ez. Eta jende asko dago inplikatuta, badaude pertsonaiak, badaude dantzariak, eta gero badago ikusten ez den jende guzti hori, aurkiak jartzen dituenak, edo niri trentza egiten didana, ez? Orduan, jende asko dago sartuta. Orduan, esango zenuke nola ikusten duzu dantzaren etorkizuna, edo taldearen abera? Nik uste dut oraindik, ilusio handiarekin gaude, duela gutxi hasi ginelako, tuterakoen badago beste paloteago bat, eta aurreko urtean bete zituzten 40 urte, eta horri mantentzea azkenean zaila da, baina tradizio bihurtzen denean hor beste gauza batzuk zartzen dira gure kasuan, duela urte gutxi hasi ginen, eta jendea oraindik oso gogotsu dago, orduan etorkizuna, espero dut, edo guk buruan daukaguna da, hau bihurtzea, urtero egiten den gauza bat, eta aurrera jarraitza urte askoz. Guk beti esaten dugu, gonbidatzen dugula jendea dantza taldera sartzen, orain batzuk adin bat betetzen goaz, eta oso pozik gaude, baina gaztetxoak ere behar ditugu, orduan nik uste dut hor igual indar bat behar dugula, baina oso pozik gaude eta ilusio handiarekin. Orduan, herriaren nortasunean garrantzia du? Edo hartzen ari da? Bai, nik uste dut, lehenengo urtean jendeak, jendea zegoen pixkat begira berria zen, bazekiten talde bat elkartu zela, zer egiten ari zela, eta jendeak ikusi nahi zuen zer zen gertatzen ari zena, eta plaza bete zen lehenengo urtetik, eta jendea orain esperoan dago, aurreko urtean ez genuen egin, aurten jendea gogotsu dago, aurreko egunean sarrerak atera genituen, gonbidapenak doainik da, baina gonbidapenak atera eta lehenengo egunean eta 400 pertsona sartuko dira aurten, itxian egingo dugulako, eta bai, nik uste dut jendeak ja badaki Alde Zaharrak bere paloteagoa daukala, eta zai dagoela, urtez urte ekitaldi horretara joateko. Eta ikusteko zer den urte horretan kontatzen duguna. Eta, bukatzeko jantzien inguruan nolakoa dira? Jantziekin gertatzen da pixkat, lehen kontatzen nizuna, materialekin, dantzatzeko materialekin gertatzen denaren antzekoa da, ez? Pentsatu genuena zen,
tradizionalki dagoen jantzi hori, ez, dela alkondara kalzoi bat edo praka motz bat eta faldin bat, egona motz bat, hori mantendu behar genuela, zelako palote hauen berezitasunetako bat, ez, jantziak, baina pizkat buelta eman nahian pentsatu genuen hori aldatuko genituela bereziki koloreak. Orduan pentsatu genuen, bueno, ze kolore nahi ditugu, ze kolore dira gu errepresentatzen gaituztenak, edo behintzat zer lortu nahi dugu, ez. Orduan hori, bueno, pizkat jarraitu genuen alkondararekin, praka eta faldina eta gerrikoa, eta buruan zapia, hori guztiek eramaten dute. Eta erabaki genuen, bueno, sartzea bardetako kolore batzuk, marroiskak, horiskak, eta gero guk emakumearen garrantzi hori sartzeko edo presentzia hori ez bakarrik gurekin, baizik eta igual jantzian ere nahi genuela zeo zer, eta erabaki genuen ona edo faldina morea izatea. Eta, bueno, hori, normalean izaten dira txuriak, alkondara txuria edo gerriko gorria, ez? Eta, bueno, horrekin pizkat apurtuz, erabaki genuen koloreak aldatzea. Erakutsiko didazu pausuren bat? Bai, bueno, guk sartzen dugun, dantza batean sartzen dugun pausuetako bada, erabiltzen dugu tuterako jotaren pausua, eta izango litzateke, hau. Orduan, alde batera begiratzen duzu, eta gero bestera, bueno, guk dantzan egiten dugu aurrera begira eta mugitzen gara pausu honekin, baina, bueno, izango litzateke, bi aldetara, holako zeo zer. Ez dakit nik hau egin behar duan. Den duzuela. Hola? Sartzen duzu aurrera, atzera, nik, bale, begira, jarri honuntza begira igual, eta egiten duzu barrura, kanpora, barrura, eta gero eman behar duzu buelta bestaldera. Orduan izango litzateke barrura, kanpora, barrura, eta salto egiten duzu oin berdinarekin. Bai? Hau da, barrura, kanpora, barrura, eta salto eman oinarekin. Berdinarekin. Berdinarekin, bai. Barrura, kanpora, barrura, salto, eta orain berdina, barrura, hori da, barrura, kanpora, barrura, eta salto. Eta barrura, hori da. Eta horrela hau azkar eginda, izango litzateke, hauxe. Bai.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.